Mediku ona dela pentsatzen du Pilarrek. Ginekologoriko berena kilometro askoren inguruan. Hori entzun izan dio harrotasunez esaten eta bera ez da lotsatu, neurriren batean egia dela uste duelako. Hortzetako aria pasatzerakoan bururatu zaio agian lagundu behar aldidazu, galdetu diola. Orain ikusita eta galdera zehatza zein izan zen gorabera, argi deritzo kosta egingo zitzaiola egitea, eta laguntzea nahi izan ez bazuen eziola deus esango. Besterik da, nahi zuena laguntzaile hartatxu eta atsegin bat baldin bazen, alegia, marrazo sardaren erdian hotzan egongo zena, entzun beharko zituen soberakeria eta ergelkeriengatik aserratu gabe, eta denek ikus esaten, aitak partikularski, elkarrengana ongi zetorren bikotea izaten jarraitzen zutela. Lekuzkanpo egongo zela erantzutea, beste edonork adina eskubide zuela eta lagun ziezaiola mesedez entzuteko desiraren eraginez adina, zen konprobatua familiako bakearen izenean erabaki guztiak hartzen dituen koinatu doilorrak maneiatzen usten dela jakiteak sortzen dion irakiduraren fruitu. Lekuzkanpo egongo zela erantzun zion, gaztelaniaz, distantzia gehiago markatzeko. No pinto nada. Eta hark, lo mismo que otros, esan zuen. Hark ere koinatua gogoan ziurrenik, eta hitzok borondate ona erakusten bazuten, beste edonork bezain eskubide zeukala, baino erantzun txarragorik ematen ahal ziokenez, osteko keinuak lausotu zuen. Halakoa esan ondoren, bizkarra erakutsi baitzion, gaia amaitutzak emango balu bezala.